pentsa dola gauzik eza. Bueno, guk izan duen, lau ze pentsatzen baino? Nei izan ziren, laka gaindu dik, izan ziren da, gaindu aldupo, no? Dik gaindu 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 izan ziren atzea. Ba, ala xe, bueno, aurrera. Zatik eze, bueno, akordatzi ere ez da gutxi, eh? Gure egin. Haim ez da jende da, eta gure egin akordatzi da senti da. Ez da gire. Izen lege, nik orduan gehiago espero nun, un baino. Zoze orduan, arekin izen gotez nade, ez da, ez erra izen da. Aste zan toma honeko eta beran, aste joan presaldaren gartun dut, pues. Asko iti li dan ajatat. Bastante. Ba, neuk guztiak den izan obera, izuko zan, gube zehoz egin diogu, bintze zan da. Ba. Orduan, lukizun, sekulo gara kastai, eh. Nei Andra Medioni egizia konberte burgu zea. Urtero alakutena izue. Ni soñu gontzea oberriz. Hau soñu gontzea. Nol? Zain dut gan, erdi alden dugu. Erdi alden, apa egan festa izan dugu. Ba, erdi alden izan dugu, Ni akordatzen naiz, Santazke hartan gendun lau-launek, barri jokok, sortzi urten nitula. Gizan azoin egotuzun ba, nari ikizitea. Gau, amairu gina zinitzen hor izarritzen, beste arromeitok egiten jotzen gendun. Bi urti nola, eta gau handikia, azpeteire, komuntza. Ne, haze, isien ba jarrutzen da, baina kanpo hala, mesazpi urte, mesazpi. Gurean isien ez baina, ostintzien, hor marti jaldekotan alenguzen egin bat, hor dan azoin egoli da panderizten bat handiken. Tabernan barun jotzen lazen, da pasakailik kanpun jotzen etzen usten. Prohibido. Oire ba, ba. Diga, ukuzi nun, usurbilen, taberna baten jotzen aizala ikusi ez, haitu, kanpotik, da, kaldetu inuen, hori, zein da kantun edan hori eta. Hori landakan da. Esko ditugu eta bai, da. Gau, entzete, nola... Gau, bola bat ez horrez egun. Ni maltzetakin, bintzen ez duen asko eta, gau, hau berriz turbidekin, da. Bai. Bola batea, zehan plazentziko ez, bat ezkontze zen, zean, nire Andrin altetik lehen guztu propo zuen, oineta. Eta hori zen lehen guztu eta honen atorri zein da, zan zuen mutil eskontu urtzen, eh, Fernando, eh? Da, honi zan zuen da, nik gaintzi zuet, oin behar gaintzi maizu, da, etorri zen guri eta zan zi, egun, eta betxun da jendetea libre nolaz, bale, ungo egin eta. Antxe, enamoro bezala egin alkarrekin, da, antxe azite, kantu nore eta panderu jotzen nuen, ibertarra bat, zean, arroa barren, manuela arre barren, abren nuen, jotzen. Gero behar zibizu eta etxezion da egitek izten da, beti haren ondoren egin nintzen. Orduan baixo egitzen badoten da, norbeak hartu behar bat emati, eta goitxe hagin de, jardu nimer, ispilu nahi duen azkotan, zera egitek egiten, ja ondo egiten egin haren antzea eta alda moruen. Hoi izan zian, malabariz, malabariz, pandero eta zian da. Nei orduen, zian Jose Txiki eta Frontoin organizo zeben zera bat. Frontoin ez, Floriago zian teatron, da, pikuak umertzu bat zantzien, etorre pikuak egin dezan da. Bat duzen hori nortzian egin, El Rey del Pandero. Da, gero liburu jarri ziren jakin nintzen hori, da, panderoen erregak jantzia jarri ziren nire liburu nintzen. Ez nuen nahi jartzea egizan egin, ez nuen adita, baina ez jarri mertzu dut. Hala jarri zen. Aitzan zea hortan, aitzan taberna hortan juntatzei eta horrek urbo bat dago, kalin da bitzela. Kalintzen. Eh? Ba, eh. Osa, ez da oturi galdu askotu zen? Ez. Oso indiren da berrezen. Nehen atortzea, zarrak eta txarrenak. Onak toki askoak, eskola dan eta maizua, eta nia moitu berri ez. Gu askotan pasatzea batzuek, igual berroi urtik mentatzea zoen ikizti eta honen atortzei, poliki, ja, zoze ikin jotzeko lan ikizte alde ben. Huilotu gu da. Bai. Kastige batzu etortzei, kastige. Urruti zamaratik etortzei, Aitzare. Debatik eta urdanetatik, aiatik eta tortxe batzuko da propio gazti. Batzu egitzago sartzen ez zerre, beste batzu egorriz. Antzen bat zago, ja, ja. Hone bat zago, eh? Una bat ostenak asko egila, eh? Gehienak. Bai, eh? Asko, eh? Bai, bai. Txarra baldin ma, segi. Erri zerri, azitek, ego. Onuna baldin ma. Azpertu, ezke ordu asko esparza berde, ba. Ordu danak ez egiten izitegu, eh? Ordu askotan jartan berde zu, jente egizte zula, eta burun galdetan asko da zuzen euren guztua, eta gauza asko da. Beti urrulo joite, han gabin, ordu bat aldin da inorez, dana tabernatan jentita. Beti urrulo eta, eusti asko gorritzen. Ondi juterdi hartu gora aldo? Da juterdi hartu gora ondiken. Bu, asko gehien egili guna eta ezitu egun dinunak, mendien edertazena. Ah, pizia? Iezi, bai, kutiona. Bai, trikiti bezala, bai. Trikiti bezala, hori gaztik edan egizu, dabe. Lehen hori zentzen gu gaztik genuen. Jose horiak kantatzen mendiriz, mendirainua, eta kantatzen eta gero hori guk ibili nintzen. Horiek gazti bat hori kantatzen joanak, baina gure hori asko daki. Batzuk bai, beste. Batzuk, bueno, gehu gatatako dugu, eh? Gehu gatatako dugu zentu baino genealin,
eo Jose Lua nahiak, oi ganek, eo oideen piezak, eo kantantinak, urkonak eta bestinak eta, bai. Neri elgeta, baina horrelen goti haitezan apiziket. Gio elgeta, da gio zakabit, gio handi horrea mordua. Ni meixo joez, ni kalin ikizite, ikizite gure hartu burunda, gio imito horre. Hola, du, disko baten du nion. Ah, bai. Zea pizza bat itiola, eta komentat joa zen dut. Horren zan zen, ni tarteta du bat zuten merretu eta. Azterra zure gure hau jo jotzea eta. Zan zen, hazi hori hau, hazi nahiz, du egiten alde benetik eta. Torret joa behitzen zen eta martxa. Teste fadek egiten orde, behitzen dut, ni kantu egiten malen joan, martxa da. Zan zen, ni Ramon, zan zen, usta aldeik. Bagarrik entau, zan zen, azu zoetuko eta gogeta. Plazan egar hori, eh? Xaberketan jutez baldemazea? Hane, Hane hontu prepotu baldemaz hori guztiago, eta zera. Zitabra, Gu azkenean gungunien, nire hortun apendizekin operoan nituen, da bajan dagoen. Da bajan dagoen lehen etortzen, ez den horrena hartu kotxita. Aurrekotan beti presak abaizula, hane egin da zean, da ezin, bi hiruen zehio egin, hortun lehen euron zehiotea. Da, nire zaten egin hori, aurten, bizki hartu etxetan lagetan egin egin. Da, ze hona jotzen postuen ikusten duen, da, bueno, nire kantuen, oso nire guztuko zean dagoen, musiki ez, zeatik edo hort, batzen altu eta bestin bat jugu, ondo harrapatzen nuntzea zen. Ba. Madriko estudio famoso bat egin zen. Han zea gestion hor duen. Estudio hartan, zini eta dana zea gestion zean doblatzen da jarrutzen zen. Da, hor duen zan famoso ez zuge zinetan, zuntzago abre zaharra. Antolin García ozan presentadori, eh? Zan telebizion gauzio asko presentatzen zena. Da beto hori zean zinemat zean doblatzea. Da, Kristelin bak, izo behogan zean aizela jotzen, hau izan jotzen. Da, hau izan doblatzen hor duen. Jole lehenko eta gaitu eta gero ari zartzen dugu, ne? Da, aizan da. Horrexen gara zen begita. Honezi kaxarro, buietuko hartan bien, zantzen horrexen. Iturri zoen urota eta txorien abestia. Arroiduak horren laxe egin duzen guztia. Paquea, dame digo, sazona.